Nola zan zure mobileko kontraseina? Ze ba? Sin más, peliko gauza bat ikusteko. 00 bost. A ver, Tintxo, hemen Javier, amona hotel Londresetik irtetzen ari da. Amona hotel Londresetik irtetzen ari da. Nor da Aitor? Zeitor. Instakoa. Aitor.002. Sin más, instako tipo bat. Nola sin más. Sin más, like emantzian eta elkarri jarraitzen hasi ginen. Osea, guztu haite zaizula. Ezea, zer esate zuei? Zuratze eta bilen itxura dakata. Baina lasai. Soluzio horreza daka. Segitzari utzi, blokeauta listo. Tintxo gaurkitu du ondo da. Gau hotelen pasa. Miren da, zure intzinea.